Euskara eta euskaliztun komunitatea larrialdi linguistikoan gaude. Datu soziolinguistikoek, eguneroko bizipenek eta azken urtetako joerek argi erakusten digute. Suspertze zikloa agortzen ari da, eta atzeraldiaren arriskua handia da. Arnasguneak ahultzen ari dira, erabilera apaltzen eta eskubideak kolokan jartzen. Oldarraldi judizial, politiko eta mediatikoak euskararen desofizializazioa elikatzen du. Globalizazio homogenizatzaileak hizkuntza nagusiak indartzen ditu, eta minorizatuak ahultzen. Baina lehenago ere egon gara kinkalarrian, eta milaka euskaltzaleren ekimenari esker sortu dira pizkundeak. 20. mende hasieran euskara erigaizki zela esan zutenek lehen susperraldiari ekin zioten. Frankismoaren azken urteetan, Putzusakon eta Ilun hartatik urgazi bat atera zuten milaka herritarrek. Ikastolak, gaueskolak, euskara batua, kultur sistema oso bat, hedabideak, ezagutza soziolinguistikoa, guztia haize kontra. Guztia haize kontra egon denean euskaltzaletasuna aktibatu da. Guk Pasaiako euskalgintzan gabiltzanok badakigu zer den hori. Badakigu zer den herri bat aktibatzea. Badakigu zer den jendea saretzea, ilusioa piztea, konpromisoa eskatzea. Badakigu zer den txinparta bat piztu eta sua zabaltzea. Eta gaur, txinparta hori behar dugu. Euskarak jauzi bat behar du hizkuntza politiketan, paradigma aldaketa bat. Ezagutza benetan orokortuko duten politikak, erabilera normalerako baldintzak sortuko dituzten neurriak, ofizialtasuna Euskal Herri osoan, zehar lerrotasuna politika publiko guztietan. Tresnak badakizkigu. Oinarriak landuta daude. Adostasun soziala zabala eraikitzen ari da. Baina jauzi hori ez da bakarrik maila instituzionalean erabakiko. Indar soziala behar du. Horregatik, ekainaren 13an Iruñan hitzordu bat dugu. Pizkunde berri baterako bidean, euskaltzaleon indarra erakusteko une kolektiboa. Hizkuntza politiketan jauzi ausarta exigitzeko unea. Herri erronka erraldoia. Sinetsita gaude, herri honek badu indarra. Badu antolatzeko gaitasuna, badu ilusioa. Orain, indar hori bideratu behar dugu. Eta bide horrek ekainaren 13an geltoki garrantzitsua du. Mundua hizkuntza minorizatuen kontra badator, guk euskara jarriko dugu mundu bizigarriago baten alde. Eta badakigu hori zuek bezalako euskaltzale antolatuek egiten duzuela posible. Horregatik, euskaltzaletasuna da gaurko giltza. Euskaltzaletasuna da itxaropena. Ez soilik euskararen aldeko jarrera gisa, baizik eta gizarte hobe baten aldeko konpromiso gisa. Gure eskubideak urratzen direnean ez isiltzea. Gure egunerokoan euskaraz bizitzeko urratsak egitea, antolatzea, elkarguneak sortzea, elkarren arnasa izatea, txinpartak piztea eta txinparta horiek guztiak elkartzeko, indarra erakusteko eta jauzi hori exigitzeko hitzordu badugu, ekainaren 13an Iruñan. Pasaitarrei euskaltzaletasunaren bilgune handi horretara joateko deia luzatzen diegu gaur hemen, eta bertara iristen laguntzeko autobusak antolatuko ditugu. Pasaiatik zuzenean Iruñara joan nahi izan ez gero, 3w pasaia.eus webgunean eta Bokale Pasaiako Euskararen Aholku Batzordeko sare sozialetan aurkituko duzue autobusean izena emateko aukera. Autobusak geldialdiak izango ditu Pasaiako 4 barrutietan. Pasai Donibaneko Meipiko geralekutik 14:50 aterako da eta ondorengo geldialdiak egingo ditu. Pasai Antxoko Ibaiondon 15etan, Pasai San Pedroko geralekuan 15:10 eta Trintxerpeko postetxe pareko geralekuan 15:15. Adinez nagusiek 10 euro ordaindu beharko dute eta jubilatuek, langabetuek, haurrek eta gaztek 5 euro. Eta izena emateko azken eguna ekainaren 10ean izango da. Ekainaren 13an bil gaitezen eta piztu dezagun euskaltzaletasuna. Euskararen etorkizuna jokoan dago, baina etorkizuna gure esku ere badago. Euskaltzaleon garaia da.